Primerako ariketa, zeruko indarrak eta lurreko indarrak elkartzeko eta hain onura guztia jasotzeko. Hasteko, zure energia guztia gorputz barrura ekarri. Iraganeko esperientzia atseginak, handela aste bete launen batzukin bazkaldu baldin bazen uno, afaldu bazen uno, eta gustu mazinen, ekarri esperientzioi, energioi, karri zu gorputzea, sentitu gorputuzia nola betetzen duen. Eta zure kontzientzia zutaz ohartzen denoi kokatu buruan erdi-erdian, hirugarren begian, edo atzeago eta goroxio. Behin ointa, imaginatu odi solido bat botzen zula, energia odi solido bat, amalurran erdira, eta beak erantzuteula betikan gora, zure lehenengo txakrara torriaz, eta handikan berretzu guztia hartuaz. Trabatu juzun sinesmenak, gainditzek etxuzun beldurrak, tabar. Behin hori martxan dola, agindu eman zua gorputzai jarraitzeko lan hortan, eta aldi berin, zeruko energia hartu, buruan gainkaldetikan, gorputzan atzetikan, badihu bera, lehenengo txakrara, eta aurrea pasako da, eta gorputzan aurrek aldetikan goruntz, eta sorbaldadatikan besota, hongo da zure eskuta, eta nabaituko zu eskuan, aurra, nola berotzen den, eta gorak adihun energia, berriro zazpigaren txakratikan zure aura guzia betea artea. Lan inengo da. Hor, mantentze utxakin, zure lehenengo txakran, ama lurran energia eta zeruko energiak, kosmoseko energiak, bateratzen nahi dira informazioa, bateratzen nahi da. Naiz guz ez konturatu, guandikan, lasai, ze prisazu, lasai. Proposamena da egoera hontan jarraitzia. Probatu, eta ia ze pasten den zure senakin.